bertan iragarri duenez, Eusko Alderdi Jeltzalearen ustetan legebiltzar ponentzia bat eratzeko eskaria piztu ditu gure herrian, ongizatea, garapena eta autogobernu maila handia ekarri digu. Baina ilunpean ere bizi izan da osorik garatu ez dalako. Gehiegitan oinarrizko legeak egin direlako eta Auzitegi Konstituzionalaren aldetik ebazpen gehiegi adostu direlako bere ahalmen politikoak, ekonomikoak eta sozialak akordiorik zabalenarekin gure estatusa Europar esparrua barruan eguneratu dezagun.